duela iruzpala urte, gaztetxeko asanbladan, heldu ginen ondori batera, ba, bueno, gango zela bereziki aisialdize eta kultur eskaintza lantzen, baina horreta zaparte dorez gain, bebai landu bir gendule, bueno, denomina gondun gazte problematika, eta momentuen ere bagi gendun Zaldiberko gazte bat entzat, problematika nagusiena edo nagusienetako bat, etxe bizitzan arazu esala, eta emantzipatzerako orduen, dekoguzen zaitasun. Ba, horretako udaletxeak proposatu zuen gazteentzako, bueno, gazteentzako beharren analisi bat nahizun egin, eta ateazen gehien bat, ba, etxe bizitza, ez genula lortzerik gaur egun ditugun lan prekarioen gatik, hortik abiatu genuen eta hasi ginen ereduak bilatzen. Ba, egia esan hasieratik pentsatu nuen okupatzea, baina beste aukerarik ez neukalako. Osea, nik egiten nuen lan bere momentuan, ba, partikularretan eta ume batzuekin, eta ematen zidan dirua, ezinezkoa zen alokairu bat hartzea. Eta ba, duela urte bat eta erdi hartu nuen okupazioaren autua hemen Gasteizen. Proiektu ezberdinak zabaldu zirelako eta ba, ikusi nuelako ba, aukera hori azken finean nire gurasoen etxetik ateratzeko eta nuen ba, ba, beste bizitzeko modu bat aurrera. Eraikina udaletxearen azen, baina utxik zegoen, erabilpeni gabe, eta udaletxeak eskaini dugu espazio hau, hasieratik berrituta, etxe bizitzan ordainduko dezuna, izango da zure lan baldintzen arabera, honek zesan nahi du. Minimo, ordaindu berko dezu 80 €, hasieran fiantza bat ordaindu behar da, baina, bueno, normalean minimo 80 €, eta bestela, ordaindu behar dez hori lan soldata minimo bat balin badukaztu, osea, bueno, soldata minimo bat, soldata oso oso baxua, ba, 300 € jarri dezagun. Baino, lan baldintza hobeagoak balin badituzu edo, soldataren 115% izan daiteke. Eta etxe bizitza honetara sartzen zenean daukazu 3-4 urteko epea, eta gero beste gaztei pasarazten diegu gure espazioa, beraz, gazteek ikusten balin badute, gu gustora gaudela, proiektuak egiten ditugula, ikusten zaigula herrian eta aukera ona dela, ba, seguraski honek jarraituko du eta gazten mentalitatea agian aldatzen da horretan. Garen ikasturtetik aurrera, orduen, igual da lehenengo momentu garrantzitsuetako bat, erabakitzen dugunean, salaketaz gain, alternatiba edo proposamen konkretuek planteatzeko ambizio eukin behar dugu. Eta horretara begire, plantea ugendun, hastie alokairu sozial baten aldeko burruka eta lanketa. Barrurak diseinatu eban, beste hainbat gazteren parte hartziaz, proposamen konkretu bat, eta horren barruan bi ibilbide edo egongo ziren alokairu sozial horretara heltzeko. Lehenengue, alokairu sozial instituzionala, eta bigarrena, alokairu guztiz herritar bat barrurakengo bana bitartekari moduen eta bertan parte hartuko bena herriko gazteak eta herriko hainbat jabek bebai. Horretarako bi ekimen nahiko importanteen genuzen, alde batetik gazte sinadura bilketa bat eta bestetik herri mugimenduko eragile ezberdin eta baita elkarte batzun babesa lortu gendu. Eta egunotan aurkeztuko da plan hori eta horren ostien udala proposatu dau foro bat nun parte hartuko daben bai gaztiek zein etxe bizitza utzen jabiek. Nik okupazioa ulertzen dut azken finean tresna politikoa bezala, ba, zu bultzatzen duzu hori aldaketa sozial bat bati pues, pausu bat emateko. Gehien bat ni okupatu nuenean, izan zen garai bat, no, nire inguruko jendeak hasi zen ba, hori, kezkatzen etxe bizitzaren alokairuen prezioetaz, eta agertu zen gazte emantzipazio sarea, okupatu ziren blok ezberdinak, elkartu ginen hamar edo pertsona, eta
ba, eso, erabaki genuen aldezarreko bloke bat irekitzea, eta hor, era komunitario batean, bizi proiektu ezberdin batera ematea. Oso erraz da esatea komunitatean biziko zara eta, baina gero komunitate hori ondo eramatea baita, zaila da. Eta hor asko ikasten duzu baita ere, ba, botere harremanak zantzen eta ezberdin, botere ezberdinak lantzen. Guk aurrera eraman genuen 10 pertsonetako komunitate bat, jende oso anitza eta leku ezberdinetakoa. Eta, bueno, lortu genuen ba, asambleen bitartez edo, ba, komunitate bidezko proiektu bat nahiko produktibo atera zela eta harreman ba, oso intentsibela. Ezberdindu nahi da pixkat bi modutara. Banakako bezala eskaintzen dizu proiektu honek, etxe bizitza bat, espazio bat, bizitzeko eta zure askatasuna edukitzeko gurasoen etxetik kanpo edo zure etxetik kanpo, baina ezberdintzen da baita ere lan komunitarioa, hau da. Bertako gaztek egingo dugu proiektu bat komunean, autogestioan oinarritua, baina gainera herriari aportazio bat egingo diogu gazte bezala. Adibidez, planteatzen da, ba, gure proiektuaz gain, urtean lautan, ba, jaialdiak, edo hitzaldiak, edo abar prestatzea. Gurasoen etxetik ateratzeakoan, zuk aurkitzen zara, momentu batean, non, ba, autolakuntzarako bidea hautatzen duzu okupazioaren bitartez, ez? Beste bizi proiektu, inoiz egin ez dizuten beste bizi proiektuak aurrera eraman aldituzun. Eta horri, bazken finean, ematen dizu, zure buruarekiko ba, beste kapazitate bat. Prozesua baloratzen dut oso positiboa, ze azkenean oso parte hartzailea izan da. Herriak erabaki du nola nahi den egin etxe bizitza hori, 0-10. Niretzako proiektu hau alternatiba oso ona da gauza herriak sortzeko, gazteriari beste ikuspuntu bat eskaintzeko eta gure artean gauza politak sortzeko.